Uztailak 13 Sanferminetako azken aurreko eguna nabari da pilatutako neke hori, eta batez ere nabari da askoz jende gutxiago ikusten dela Iruñeko kaleetan. Jada ez dugu sentitzen jende uoldea, ez ditugu sentitzen pilak eta hoiek alde zaharreko karriketan. Hala eta guztiz ere, azken txampa gelditzen zaigu, badirudi gaur eta bihar artean Ipar Euskal Herriko lagun asko etorriko zaizkigula, biharran festa dela baliatuta, eta gainera asteburu luzea aurretik daukagula aprobetxatuta, festaren azken ordu hauek zukutzeko. Nekea ez da nabaritu gaurko entzierruan, Núñez del Cubillo ganadutegiko zezenek 2 minutu eta 40 segundutan egin dute ibilbidea. Entzierro emozionantea, emozio haundikoa izan da, bi adarkatu eta hainbat zauritu utzi dituena, kolpeengatik batez ere. Eta bihar Miura ganadutegiaren txanda izanen da, horiek izanen dira Sanferminetako entzierro sorta isteko, horiei amaiera emateko arduradunak. Azken ohar bat, gaur gaueko 9:00 elkarretaratzea eginen dute Gazteluko plazan, elkarte feministek deituta Sanferminetako sexu erasoak gaitzesteko.